ikusi dugu nola egin Mentimeter aurkezpen bat, hemen dauka zabalik, eta horren ikusiko dugu nola aplikatu aldugun edo nola erabili aldugun konferentzia batean. Bale, ni hemen, pestaino honetan banago konferentzia batean, eta hemen badago ikasle bat baitare konferentzia horretan. Joango gara aldatzen, pantaiaz, ikusteko nola egin behar duen bakotxak. Azteko, egingo duda lehenengo gauza izango da aurkeztu nire pantaia, ikasleek ikusteko Mentimeter aplikazioa eta ematxeak. Egingo dut pantaia osoa, nik hemen dauka bi pantaia, justu horiek, pantaia bat irakaslearena eta pantaia bi ikaslearena. Bi monitore dauka dalako. Sakatuko dut, aurkeztuko dudala pantaia bat, eta esango diot, konpartir. Banago konferentzian, eta momentu batean aurkeztu nahi badut, oraindik ez da hasi aurkezten, orain bai, eta momentu batean egin nahi badut, galdetegia edo, inkesta hori edo, egingo dudan izango da Mentimeterrera joan, hor bertan, baldin badauka zabalik aurkezpena, egingo dudana izango da sare. Sare horretan, kopiatuko dut linka, copy link, eta pasatuko diet ikaslei txaten bidez. Joango naiz konferentziara, txatera, eta itxatxiko dut esteka. Eta bidaliko diet. Badaukat bidalita, eta orduan, hasiko naiz, itxiko dut hau, hasiko naiz aurkezten, badaude bi galdera, horren ikusiko dugu, hasiko naiz aurkezten, eta orduan ikusiko dugu orain zer ikusten duen bere pantailan ikasleak. Hartuko dugu ikaslearen pantaila, eta hemen ikasleak joango da txatera, eta sartuko da Mentimeterren. Hor dauka lehenengo galdera, eta erantzungo du. Nola joan nahi duzu? Gasteizera. Gasteizera da erantzuna, bidaliko du, eta ikusiko dugu nola irakaslearen pantailan Gasteiz ere agertu da. Orduan, ikasleak erantzuten doazen neurrian, hemen ere agertuko dira, noski. Irakasleak egingo du atxera, eskape sakatuz, eta atxera egin, eta planteatuko die momentu batean, bada beste momentu batean, konferentziako beste momentu batean, planteatuko die bigarren galdera. Sakatuko du bigarren diapositiban, eta berdin egingo du presente. Ikasleari aldatu zaio, ikasleari aldatu zaio pantailaia zuzen bebai. Eta orduan berak hartuko du zein egunetan. Asteartea eta submit. Bidali du erantzuna, bueltatuko gara irakaslearen pantailara, eta hor agertu daia, asteartean ere erantzun bat dagoela. Eskape ateratzeko, eta galdera gehiago egongo balira, joango gineteke beti aurkezten, eta momentu batean irakasleari edo ikaslei pasatzen. Konferentzia batean gaudenez, partekatuta dago pantaila, eta orduan haiek ikusiko dute dana berdin. Berdin, era errez batean, egin aldugu inkesta, edo egin alditugu inkesta, konferentzia egiten dugun bitartean.